Kaixo, güey, Pancho Lazabasti eta Lupita Mendizabal gara, Monterriko Euskal Etxekoak. Ai, compadritos, galderatxo bat egin nahi dizuegu. Akadabilen basagoiti hori, zetorri da Mexikora. Bueltako billetearekin ez? Ez que begira nola utzi zigun Euskal Etxea el pinche kulon. Bandera espainolez josi du dena, baita komuna ere. Eta begira ze jarri duen jangela. Ai, baina segiten du gatxupin honek Euskal Etxean. Si Euskaldunekin duen harreman bakarra bere yerno pendejo pinche kulon hori da. Eta gainera gure heroi nazionala kritikatzen du etengabe, Zapata handia. No, huevon, Zapata ez, Zapatero kritikatzen du. Berdin zait. Basagoitiren gauza hon bakarra, Atletiko Sotxebere iruditzen zaiola. Bai, baina esaten duelako amaika espainole jokatzen dutela bertan. Madrecita, zer egingo dugu azkenean izen aldatuko dio Euskal Etxeari, Hispano Etxea jarriko dio. Basagoiti hori etorri da, y le dije 4 cosas bien dichas. Zeo zergatik deitzen didaten 7 machos. Bien a gusto geratu naiz. Ai, güey, eta bera? Bera ere bai, Euskal Etxeen bargatuko digutela esan dit. Banco Santanderren lan egiten duela, y que va a comisión. Oh, pinche güey.